eskini behar dizueguna behintzat jendeari gehiegizko erakarkarraitasunik sortu ez diona, baina nik uste joku on desente eskain dezakeela. Hasiera Arangurenek, esan bezala, Tolosa hirugarrena eta Aldazabal bigarrenak jokatuko dute Koka eta Zezeagaren aurka, baina noski Tolosa hirugarrena eta Aldazabal aipatu ditugu lehenik, hoietxek direlako gaur Gerriko Gorriz jokatuko dutenak. Hementxe daukagu geure ondoan eta bere alaxe izango dugu gainera. Aldamenean, Juan Ansotegi, legeitiar pelotaria, aurten buruz-burukoan parte hartu nahi izan zuena, naiz eta lehen partituan kanporatu geratu. Arratsaldeon, Juan. Bai, arratsaldeon. Aldea aste batetik bestera. Gaur 8 erabat beterik gainezka esan daiteke pelotalekua, gaur askoz ere tristeagoa. Bueno, normala da, ez? Azken baten, mano-manuk, beti jente moitzen dau, da, bueno, hori logiko eta hori urtetan holan izan dau, eta ametik aurra balan izingok. Orain arte, ikusi duzu, zazpiegun hauetan zer gertatu den, eta gainera nik uste, ondorio logiko xamarrak ere badirela batzuk, jendeak sekulako ilusioa zuen, sekulako ikusmina, eta haze desastre ikusi genuen. Bueno, bai, batez be, berbazkoin ja eugiri buruz, nik bete dut, bera izan dela errurik itxien eukidaben hor tema honetan. Nik betzeten dut, hogetat urteko gazte batek ilusio bategaz, etortzen dena gorainoa llegau, maila altu batera llegau. Eta gero eskutako min bategatik, gero harlako problema fiziko bategatik ezin jogatzie, ero reglamentu gari ez dutolako izten, hori dintzako da astokeri itzela. Aipagarria da, eugi gehien babestu eta defenditu dutenak pelotariak direla. Bai, ezki normala da, eta esalike reglamentu hori pinidabenak ez tegoela idearipe zer dan eskuprotan jogatzi, ez? Osea, normala da, hile baten, hile bete barruen, hiru partidu jogatzi hori doke, mano-mano jogatzi hori doke, astokeri itzela. Gauza badago nire ustez azimarratu beharrekoa. Pelotan, eskuz, noski, minik izan behar baldima da, lesiorik izatekotan, normalena eskuko mina izatea da. Eta horixe da hain zuzen ere, partiduaren atzerapena lortzeko balio ez zuen lesio klase bakarra. Bai, nik horreit izan dut, ez? Ez que, ez dara logiko, hori reglamentu hori pinidabenak, ez dakizlako zer dan eskupelota, ez? Normala da, bestalan atzeratzi eskuko mimatek egin, bestalan lehengun ikusi izan zepatuzan, da hori dok benetan tristia. Badakizu zein dan lege hori jartzeko, atzerapenik ez onartzeko jarri duten, aipatzen duten arrazoia, alegia lehen abuso gehiegi izan dela, eta hori ebitatzeagatik. Dena den, zuk zeuk ere badakizu, gaur egun zenbait masajista eta mediku badirela, esku batera gutxi eta bere alaxe esango dutenak, mutilonek minik badu, ez du, eta izatekotan hementxe dauka gainera. Beraz, komiteko edozein joan ezkero pelotari batekin, mediku batengana edo masajista espezializatu batengana, galde ginez, badu minik ez du bere alaxe esan dezaketela. Hori medikuki probatu daiteke beste edozein lesio bezalaxe gaur egun. Nik ez dakit mediku batek probatu lekene nik esku baten min badukat, ez? Masajista behintza bai. Masajista bai. Oin, nik argi gonoke nik minek otela. Oin, batzen dena, nik dut eugeri batzutakola gauze bat. 15 egun da geldi. Gero da, tratamentu zuken ibili da, tratamentu horrek mesede barik kalte inotzo, ez? Geldirik egon balitz agian hobe. Geldi, edo bezalan tratamentu natural batekin. Zenik ez da pentsan hona da nik infiltrazioekin eta antiinflamatorioekin ibiltzi eskutarako betot txarra dela. Esku azkematen erremintxa bat, pautzu guztiek esanietako asko nortu bidizenak, ez? Kontua kontu, hor eugik nik uste, pixka batean ez duela aztuko gertatu dena, gaina ez diotelako utziko, ahazten eta zenbaitek ez diotelako sekula barkatuko. Kontua kontu, tira, aipagarria, lehen esan duan hori, inork babestu baldin badu eugi, momentu zaila hauetan bere lagunak izan dira, pelotariak. Gaur beste partidua daukagu, Juan, eta zeurekin komentatu nahi genuken partidua, hause da, batetik Tolosa hirugarrena eta Aldazabal bigarrena, bestetik Koka eta Zezeaga. Dirua, nik uste okerra hundirik gabe esan dezakeula, urdin irtengo da, atzeko kuadroetan aldea hundisa marra dagoela dirudielako. Bai, normalen izalik dirue Kokan da Zezeagan alde urtetik, baina, ez pentsau, Tolosa aspaldiko honetan dabil joku itzelaz, da bierro da, nire ustez berak erabakiko partidu gaur. Tolosa hirugarrena izan daiteke partidu erabakiko du. Bai, nire ustez momentu honetan Julian Retegin urrengo bera da horrarik honena. Bai?
entzun duzu, Julian Retegiren ondoren, Ansotegiren ustez aurrela ikonena, Tolosa hirugarrena da. Duela denbora gutxi, pare bat hilabete, estelarrak eskatzen ari zen Tolosa hirugarrena, eta uste dut, hau ETV kantxan esatea, benetan garrantzitsua izan daitekeela, Inazio berarentzat ere. Badakizue, ETV kantxak aste honetan ere lehiaketa hortxe izango duela, eta lehiaketan parte hartu nahi baldin baduzue, hauetxek dira erabili beharreko telefonoak. Asterokoak inolako aldaketari gabe. Gainera, lehengo astean gaizki esan omen dituen, aste honetan saiatuko naiz, bada ez bada ongi apuntatuak ekarri ditut, ongi esaten. Hegoaldeko pelotazaleontzat, 9-0-0-1-3-4. 9-0-0-1-3-4. Iparraldetik deitu behar badiguzue berriz, 1-9-3-4 eta jarraian 6-2-0-1-8-5. 6-2-0-1-8-5. Badakizue, deiak erabat doainik dituzuela Euskal Telebistaren kontura beraz. Sariak berriz, honelaxe joango dira. Boskarren tantura bitartean egindako deia baldin bada. Asmatzaileen artean lehenbizi deitu duenarena, 150.000 pezeta. 10garren tantura bitartean egindakoa bada, 125.000 eta 21garren tantura bitartean egindakoa bada, 100.000 pezeta. Lehengo astean, banatu genuen lehen aldiz, saririk gorena ezten sari bat. Aste honetan nik uste berriro saririk handien hori eman beharko dugula, gustu handiz gainera. Fermin Aramendi, arratsaldeon, eiguzu mesedez labur-labur, lau pelotarien aurkezpena. Arratsaldeon, hortxe ikusari izan dituzue, lau pelotariak, jadanik partidua hasita baita, eta esango dizuegu Gerriko Gorriz, Tolosa hirugarrena eta Aldazabal bigarrena direla, Gerriko Urdinez, Koka eta Zezeaga. Bi aurrelariak elkarren kontra jokatuko duten lehen neurketa da. Gaur Bergarako udal pelotalekuan duten hau. Hor duzu Koka eta dirua 1.800 partidu hasiera honetan urdin. Espero zen bezala, dirua Koka eta Zezeagaren alde atera da 1.800 partidu hasiera honetan. Azpetik nabarmena onoski, 600.000 bintzat izango da, zalantzari gabe. Eta partidua hasi besterik egin ez denean, markagailua hutsean denean, alde haundi xamarra da noski. Koka, tejada egin du bere burua salduz, Zezeagak atzera. Lehen aipatu duzu Juan Ansotegi, Tolosa hirugarrena izan daitekeela gaurko partidu honetan azken emaitza erabakitzeko garrantzirik gehien izan dezakeena, beste gauza bat ere bada, materiala egin zuzen ere, batipat tartean Zezeaga izanik. Bueno, Ameriko ziren da gozu bat, ez? Behar bada Zezeagak, asko pentsako Zezeagak pelota biziaz ogotu ditzen dela. Nik esan nuke pelota bizizi partidu hemen gehiago mentzakela Tolosarik Aldazabaleri. Bueno, ikusten da pelota motelakin Kokak ere behar ondo biltzen dela, ez? Ez da atropelietan. Biziaren aitzakerik ez du, aurreneko tanto honetan darabilten pelotak. Ez, hau oso motela da. Aldazabal, seitik ezkerrez jasoz, Kokak, txapagainean moztu, jaso Tolosa hirugarrenak, jaso hori ere, Zezeagarentzat aukerako pelota, lauterditik. Txokoan moztu du Aldazabalek, nahiko alanekin jaso, Zezeaga. Koka sartuko da jokuan. Atzera Aldazabalek. Ez du ez, biziegi eren aitzakierik, lehen tantu honetako pelotak behintzat. Eta bestela atera kontuak, partaideetako bat Jose Mari Zezeaga da, eskuinik indartsuenaren jabe den gizona, eta hala eta guztiz ere, 6 kuadro barruan jokatzen ari direla esan daiteke. Aztertu egin zaio Aldazabali, Kokarentzat nahi duena egiteko aukera. Hirugarren kuadrotik atzera, gerri-gerrian jota, ia zazpian bote, bederatzitik eraman Aldazabalek. Koka idearen bila. Zezeagari utzi behar izan dio, jaso Aldazabalek. Itxura guztien arabera, izerdi desente atera beharko dute lau pelotariek ere, 22 bidean. Tolosak Aldazabali utzi,
honek atzera. Eibartarra urte mordoska bat baduen arren, ondo jokatzen ari da. Gehien bere herriko pelotalekuan jokatzen du. Eibarko Astelena pelotalekuan, Arrateko mutilpuska honek. Baina gaur bertan ere ikusiko duzue, jokuz oso ondo dabilela. Seiterdian baztertu egin zaio, bai Juan? Honek badabiz hiru bat aste oso ondo jokatzen dabila. Lekun ikusi duen Tolosan Galartzari be, bueno, aurre ondo ditzen, da gero ez arroi, gane partidu erretira zetzen ez. Ikusi oso ondo izan. Eta hau da pelotari bat, urte marrun ratxa askokitzen nabena, eta ratxa notaloten ari, pelotari oso segur eta oso indartzu dena ez. Jose Mari Zezeaga. Jaso Tolosak. Atzera Kokak. Zezeaga, ezkerrez. Jaso Kokak. Atzera Tolosak. Zezeagari baztertu intzaio. Ia 8. kuadroan. Tolosak indarrez moztu txokoan eta tanto partiduko lehen tantua gorri. Tanto luzea izan da, materiala hain motela izateak badu horretan eraginik, benetan pelota motela delako lehen tantu honetan erabili dutena, eta Tolosa hirugarrenak epaile nagusiaren saskira jodu berehala, lehen tantoan erabili duten horrekin oso gustora ez nunbait. Aurkezpena egiteko aprobetxateko dugu. Gehienean esaten da aurreneko tantoetan pelotariak berotzen ahalegintzen direla, nik uste aurreneko tantoa nahikoa izan dela gaurko partida honetako beroketa egiteko, eta hor ikusi duzu Inazio Tolosa hirugarrena, Joxan Tolosaren anaia gaztea da, 29 urte ditu, metro bat eta 80 eta 85 kilo, hor iruditan ikusten ari zaretena, Jose Mari Zezeaga, 31 urte, metro eta 88 zentimetro eta 85 kilo, hori ze duzue. Inazio Tolosa hirugarrena. Tolosa hirugarrena, sake ateratzeko prest. Sakatzaile oso ona da Tolosa. Atzera Aldazabalek. Oraingo hau fuertexeagoa da, Juan. Bai, pizkat bizitzu da. Normala da, Tolosak saki eta remati aprobetxo egin dago, ezak partidu zutzen badie, aukera asko galtziak ere ez. Ze, bueno, Zezeaga indartzu Aldazabal baino, eta, bueno, kantza bainen gontzateke Aldazabal Zezeaga baino, ez. Sakatzailea handia da Tolosa. Bai, aspaldiko guntan bai oso ondo dabil sakatzen, ze nervioak dabil, bueno, proti bizietaten dago, ez. Zezeaga. Atzera Zezeaga, kaz eskuinka da. Jaso Aldazabalek. Baztertu egin Zezeagari. Tolosa. Eraman Zezeagak. Tolosa berriro erasorako prest. Gainean izan du pelota hori Zezeagak asko uste gabe. Aldazabal. Atzera Iñaki Aldazabalek. Eutsi Zezeagak. Ikusten da, pelotak neku hartu nahi dizela, ez? Normalen batez ikusten jokari peloti mobitzen asko ikusten dagoela. Atzera Zezeagak. Bederatzitik Jaso Aldazabalek. Ezker hor maigurtziz joan da pelota hori, baina
Barruan izan da. Ezkerrez Ezeaga. Iñaki Aldazabal. Gora. Ezeagaren ezkerka da. Goiko koltsoira joan da. 2 eta huts, partiduko bigarren tantu ere. Tolosa 3. Eta Aldazabalentzat. 2 eta huts, eta sakea Tolosa 3. alde. Eta begira, Juan Ansotegi, ETB Kantxako lehiakideen arteko apostuen bataz bestekoak zeinen nabarmen dauden. Oso gutxitan izan dira, hain nabarmen. Euneko 73 urdin, eta, gogoan dut, esate baterako, iaz Arretxe Gerastiren aurka Labreiten jokatu zuen partiduan ere oso nabarmen izan zen, baina bestela oso gutxitan ateratzen da gaur bezala. Bai, normala da, batez behi ikusten dago jentik gehien zautzen damena Ezeaga da, ez? Orduan, claro, logiku da, berande apostu gizien agoti, ez? Guk espero genuen, dirua ere urdin izatea eta baita ETB Kantxako lehiakideen arteko apustuak ere, baina aldea izugarria da. Dena den, urdinak favorito diren arren garbi dago, eta lehen 2 tantu hauek eta 3. hauxe ere nahikoa direla uste dut. Okerra hundirik ezean, lan asko egin beharko dutela ikusteko partidua irabaz dezaten. 3. ere gorri izan da. Iñaki Aldazabal dugu hemendik, gugandik hurbilen duguna. Eta Eibartarra nek gehiagirik gabe eusten ari da Jose Mari Zezeagari. Hortxe duzue, Tolosa 3. erasoan eta Kokak lehenbizi ezkerrez sartzea pentsatu du, gero eskuinez eta txapapera. Orantxe aurreneko aldiz, dirua gorri, 1000 gorri, Kokak egin duen, edo galdu duen tanto horren ondoren. 3 eta huts. Eskuinez oso ondo erantzun dio Zezeagak, Tolosa 3. sakeari. Aldazabal, atzera. Ezker gantxoz sartu da hor, Tolosa 3. ez du ondo harrapatu pelota. Zezeaga eskuinez. Jetxi pelota. Atzera Kokak. Zezeaga. Atzera Uberakoak. Koka ezkerrez. Eutsi Aldazabalek. Ezker gantxoa Tolosak. Nahi bezain ongi jo ezpadu ere indarrez. Jaso Zezeagak. Ikus dezagun atzelarien arteko peloteoa. Atzera Tolosa 3. Jaso Zezeagak, Tolosa erasoan oso ondo gurutzatu du ezkerrez, jaso Kokak. Tolosa, Zabalera berriro tanto. Zabalera bai, baina Kokak uste baino gutxixeago. 4 eta huts. Eta hasieran jendearentzat partidu hau irabazteko zeregin handirik ez zuten hoiek, Tolosa 3. eta Aldazabal 2.
partiduari oso hasiera txukuna eman eta 4-0 aurreratu dira. Juan Ansotegi, Tolosa hirugarrenaren aurka partidu asko eta asko jokatu dituzu, horregatik inork baino hobeto dakizu agian zenbateraino jokatzen duen Inaxio Tolosak. Kokari buruz, zer diozu? Oraindik bigun xamarra dago. Bueno, bai, ikusten da, batez lan honegaz, nahiko justu dabila, ez? Bueno, batez pelotan jokatzeko indarra bida. Eta indarra justu babil, beti biltzen zara dominiote, ez? Da dominiote bain pelotari zeku ez da komodo. Orduan, holan partidu azten normalin gatzezetan da. Horregatik notze atzin bentajan dize, baina, bueno, ikusten danez Aldazabal ondo dabil, eta Aldazabal zezeak dominiote ezaren bitxartien, partidu txarra deko, ez? Kokak, bueno, badakigu ez dela indarrez jokatzen duen mutila, batetik oraindik gazte delako eta egin gabe dagoelako, bigun xamarra dago gorputzez ere, baina gero ere inoiz ez da izango mutil indartsua. Horregatik, indarrik ez duenak, aidez jokatzen ikasi beharra dauka. Kokak oraindik egia esan demora askorik ere ez du izan. Oraintxe dela urtebetera arte afizionatuetan ere, atzelari gisa jokatzen ari izan da. Bai, ikusten da, ez? Posturak eta dokuz, dejadak eta hori diruz, baina, claro, behin maila hontara torrezkero beste usara bida, ez? Zeo zer bidok, ez da, dejadak egin bakarrik ez duzu egiten, ikusten beran argumento bakarra, edo dejadie edo ormabidi efetukin hori da, da horan partidu gazti bakarrik atxala, ez? Dena den oraindik badauka denbora, aidez jokatzen ikasteko ere. Bost eta huts. Kokak, esan behar da, 19 urte dituela, 20.028an beteko ditu. Dirua gorri dago, bost eta huts eta tantoak, egindakoak, 2 Inaxio Tolosak, gainerakoak, urdine galdutakoak. Aldazabal gozatu gabe, Aldazabalek eskatu dio pelota Tolosari, atzera zezeagak. Jose Mari Zezeagarentzat aukerako pelota, lauterditik gerri-gerrian jo eta atzera, ez tala ere gustora geratu, naiz eta 9 terdira jo. Koka, eta txapapera. Asarre Koka bere buruaz, ezinean dabil, baita Zezeaga bera ere, Uberakoak lasai egoteko esaten dio Kokari, baina Donostiarrak ikusten du ezin dezakeela tanturik egin, aidez ez da usartzen, eta botez berriz atzera gehiegi ez du jotzen egia esan, eta dejadaz ere ez du orain arte inolako etekinik atera, naiz eta dejadagile txukuna den Koka. Zezeaga, hause bai pelota ona, laugarren kuadrotik atzera, errebote ondora joan daiteke. Jaso Aldazabalek, eskuimarraz kanpo joan da botea, baina hankak nahi bezala jartzeko modurik ere ez zuelarik, oso ondo sartu du ezkerra Eibartarrak, eta jaso, errez jaso du, lastimaz, eskuimarraz kanpo joan zaio botea. Hortxe duzue, gorputza hankak nahi bezain atzean jartzeko modurik ez du izan, behartu xamarrik, eta botea eskuimarraz kanpo. Urdinen lehen tantua, 1-6 eta ikustezak ezuenez, ETB kantxako lehiakideen arteko apustuen bataz bestekoa, desente aldatu da, partidua hasi denetik. Eta gorriak oso ondo ari direla ohartu direnetik. Urdinek egin duten aurreneko tantonen ondoren dirua azpitik 700.000 gorri. 700.000 gorri, pentsa nola aldatu diren gauzak, eta Jose Mari Zezeagak atzera. Koka. Zezeagarentzat pelota gaiztoa, ezin jaso izan du hori ere Uberakoak. Ezker Orman sartu aurrez jasotzen saiatu da, baina aurreratu denerako bertan zuen
pelota gaizto hori, oso ondo moztu duten hori. Eta hor Ignacio Tolosaren datuak, lehen Ferminek aipatu dizkigunak, 29 urte, metro bat eta 80 zentimetro, 85 kiloko pisua, eta jakina amezketarra, lehen ere esan dizuegu, Josean Tolosaren anaia dela. Eta agian Fermin partidu ondoren interesgarria litzateke, anaiak datorren astean jokatu behar duen partiduaz galderaren bat egitea ere. Eta Zezeagak ere izango du zer esanik, Julian Retegik berarekin egin baititu azken entrenamentuak. 7 eta 1, 7 ez, 8. 8 Tolosa hirugarrenak eta Aldazabal bigarrenak, bat besterik ez, Koka eta Zezeagak. Eta Tolosa hirugarrena eta Aldazabal, orain arte gehiegi behartu gabe, oso ondo ari dira. Zezeaga dabila, ezin dabila, ez? Ezin domina hau, ikusten dau Koka pestabela tanto amaitzen, eta, hori dok, zarreiten batzea guri, ez? Ez tozu egiten ezia egiten, baina, partidu horra guten da, eta ezin jozu partidun sartu, ez? Momentu honetan hori bazten da. Tolosa eta Aldazabal errez dabiz, partidu bape komplikau barik hartu da bentaja handiz, eta, plan zaiduko da horrek, ez? Juancho Koka irudietan duzuen hau, 19 urte, metro bat eta 85 zentimetro. Eta 83 kilo ikustezakezuen ez, oraindik ere irripar egiteko indarrik badu. Baina, irripar baino zerbait gehiago ere egin beharko du. Partidu honi, buelta emango baldin badiote. Tolosa hirugarrena erasoan, atzera Aldazabalek. Tolosa hirugarrenak ezker gantxoa hartzeko keinua egin, Aldazabali utzi eta honek 8 erdira. Ezkerrez orain Eibartarra, atzera Zezeagak. Juan, lehen aipatu duzu Zezeagak, mota honetako pelotekin, zure iritziz gehiago jokatzen duela, baina ni seguru nago, Zezeaga askoz ere lasaiago eta gustorako eta komodago arituko litzatekela pelota biziagoarekin. Hori ikusi bida kontraritzuk zelan egiten da bai, ez? Azken baten Aldazabal berabe pelota biziaz asko gotu egiten da. Pelota pizkat pixu bitxia gukuaz. Zezeagak pastakuna da, hori momentun partidu honetan ikusteko pizkat desmoralizetu ikusten dut zeitik. Aurrin ez tabla ikusten, ezin ja bezerrein, berabe balduik galditxu pelota biru. Eta orduan, klaro, ezin izabiz honin, bat izabiz desmoralizatu eta ez duzu topetan lekurik, eta hori, pelota biziron balitz. Bihar bada, berak dominiko leuke, baina beste aldatetik ikusi bidena da, berari be, mingi egiten dutzula pelota bizizek motela bino. 2 eta 9, Tolosa hirugarrenaren ezkerkada txapara joan da bete-betean, pelota aldaketa dugu, nola ez, eta berehala ikusiko dugu, zer nolako materiala nahi duten orain Koka eta Josemari Zezeagak. Irripartxu oraindik ere Koka. Eta egia esan, ez du oso ongi ulertzen nola liteken ere. Hau gaztiok eta hori kolpeak ere arrexako hartzen dira nun bai. 2 eta 9. Dirua 1600. Aso Aldazabale Kokaren sakea. Zabalera Kokak, eta tanto. Zabalera gurutzatu pelota, eskuin sotamanoz sartu da Tolosa hirugarrena, eta ez du jasotzerik izan. Jaso bai, baina eskuin marrazkanpo egin du gotea. 3 eta 9. Xabier, da pelota uste dut, partidu hasieran izan den pelota berbera, eta erabiltela orain. Beraz, Ansotegiri arrazoi eman beharko diogu. Ni beten dut, Zezeaga asko iten dago engaina, ze beten dabe, bera joten dago gehien, da gehien joten dagoena, pelota bizi erabilikola ez, ez. Politxe. Oso tanto polita izan da bai. Gertatzen da, beronek gehien jokatzen dago, pelota motelakin arrazoi bategetik.
inok mobit ez da peloti behorren mobit nabalako, ez? Eta zarriten, horretik, asko zaten dago, bueno, zezea pelota bizitze bidego, ez? Hori, beraz bezarriten nomaitu komentan, da, bueno, ez, dugu arrebez. Berake, mobitzen da pelota bat, inok mobit izin jabena, ez? Juancho Jokaren sakea ikusi duzue, aurrez egin duen tantua, Zabalean dejada oso polita. Baina, dejadaz besterik gabe partidua aurrera ateratzea, ez da bat ere xamurra. Atzera Zezeagak, eutsi alda Zabale. Hemen ikusten da, pelota honegaz, errez da bila Zezeaga, dominetan, ez? Alda Zabalek, justu da hori, ez? Justu. Atzera alda Zabale. Alda Zabal, bueno, indardarri bari, baina dabil fin, da seguru, ez? Da hori, azken baten aurrela betentzako importanti da. Oso gutxi galtzen ari da, eta gainera Zezeagaren ezkerra oso ondo bilatzen du behin eta berriro. Da gero guztien da, bueno, tranquila bilez, baki kokak aurrin estabile egiten tanturik, estabile ikentzera bez, da bil, bueno, partidu gitxin kompliketara, ez? Tolosa hirugarrenaren ezker gantxoa, ez du hor ondo jo pelota. Jaso alda Zabalek. Koka ezker gantxoaren bila, sartu da, bertan zegoen Tolosa. Ondo. Berea da aukera berriro, txokoan dejada, harrapatu Kokak. Edo zertarako aukera izan du Tolosa hirugarrenak eta ez du aprobetxatu. Hor ez da bilifi. Zezeaga. Atzera Josu Marik. Jaso bederatzitik alda Zabalek. Koka. Txokoan luze. Jaso alda Zabalek. Lautar dira ederki jetxi da bederatzitik. Baina berriro bederatzira joan beharrean da. Jaso hori ere Ibartarrak. Koka. Zezeagari utzi honek atzera. Tratu handi xamar hartzen ari da tanto honetan zehar alda Zabal. Bat atzera, urrengoa motzagoa. Horrelaxe jokatzen ari direlako. Koka eta Zezeaga. Bueno, ikusten da pelota honegaz, zelako dominitxin damen Zezeagak, ez? Atzetik aurrera dabil, tranquil, bera dabil sartzen de lau kuadrutik bostera, eta, bueno, hortik dominiten dau, fronto guztiz, ez? Zezeaga da bai jaun eta jabe, eta azkenean beraiena izan da tantua. Bost eta bederatzi, eta egia da bai partiduak beste itxura bat ardezakela dirudi pelota honekin. Bost eta bederatzi, bost bederatzi, bost Koka eta Zezeagak, bederatzi Tolosa hirugarrenak eta Alda Zabal bigarrenak. Iragarkiei tartetxo labur bat egin, eta bere alaxe jarraituko dugu zuzenean Bergarako udal pelotalekutik. Arratsaldeon pelotazaleo berriro Bergarako udal pelotalekutik, gauzak desente aldatzen ari dira. Duela minutu gutxi, bederatzi eta bat aurretik genituen Tolosa hirugarrena eta Alda Zabal, baina azken 6 tantuak jarraian egin dituzte Koka eta Zezeagak. 7 eta bederatzi, eta une honetan kantxan darabilten pelotaz, atzeko kuadroetan, nagusitasuna Zezeagarena da, erabateko nagusitasuna. Alda Zabalek gutxi egin ditu azken 2 tantuak, eta Zezeaga hasieran ez bezala oso eroso jokatzen ari da. Diru ere une honetan berriro urdin, 1000 urdin. Tolosak Alda Zabali utzi, Alda Zabalek atzera.
Jaso Zezeagak, Tolosa, utzi egin behar izan dio berriro Aldazabali, ez baitzaio bat ere ongi atera pelota hori, frontisetik, atzera Tolosaek. Jaso Aldazabalek, atzera Zezeagak. Jaso Tolosak, Kokaren ezkergantxoa ez du bat ere aprobetxatu hain ona zuen pelota. Atzera Zezeagak kanpora. Eskuimarraren gainean egin du botea. Zezeagak bat ere gozatu ez duen pelotak, aspalditxoko partez. Tantua Gorri, Tolosa hirugarrena eta Aldazabal bigarrenaren zat. 10 eta 7 aurretik ditugu oraindik, eta jakina, bere alaxe, epaile nagusiak eskuetan duen saskira jodu. Amezketarrak askoz ere aproposagoa eta gustokoagoa duten pelotaren bila. Ba, ikusten da, azan eutantutan, Zezeagak, ba, totalmente dominadora Aldazabal ez da, bueno, hortik etorri da Reazin hori ez. Aldazabal ez dakit gainera ez ote dugun pare bat azken 2 edo 3 tantuetan nekatzen hasia ikusi. Bai, beti izaten dugu partidu erdian bizka bajatzen da eta ozta berrekuperatzen da, Seita bateko partzialaren ondoren, berriro ere dirua 1000 gorrei. Bai, bueno, ikusten da, diru alternatibo batzu duzula, ba, ikusitxe partidu zelan doin, ez? Hombre, nik ikusten dut diru jogatzen dauna, ikusten daula atzen domenio izan ditzegula, baina, bueno, ba, partidu tantu itxeiko zatitxakela, eta, bueno, diru hori da, ez? Suerte bat. Aldazabal atxeen alditxo luze xamarra hartu ondoren kantxan da berriro. Eta partidu hori jarraipena emateko moduan izango dira bere alaxe. Hortxe dituzue, oraingoz aurretik doazen biak, eta bere alaxe oraingoz galtzaile direnak. Zezeagak Tolosari pelota eman dio, eta hortxe duzue Tolosa hirugarrena orain arte sakeari hainbesteko etekinik atera ez diona, naiz eta horixe izan bere armarik nagusienetako bat. Erasoan da Tolosa, atzera Koka. Pelota gaiztoa Aldazabalentzat, jaso egin du. Zezeaga. Aldazabal, zazpitik eskuinez eutsi. Zezeaga. Koka, Zabalera, jaso Tolosak. Haze tanto egin duen Kokak. Zoragarria. Lehenik Zabalera, bista guztiz bota du gainera Zabalera, ez du berak nahi gaina Zabaleratu pelota, baina postura garbi-garbia izan da pelota Zabalera jotzekoa. Tolosak jaso eta eskuin boleaka da Ormabietara Tolosa hirugarrena erabat engainatuz. Oso polita, Juan. Bai, ganean partida zerrotik komentan egun gara, Tolosa hirugarrenak pregunta dizte, ia zelan jugatzen da honek, ia ze joko dugu, ze sekulo ez da jugatu balkarre kontra. Eta, bueno,
erantzuna izan du, hori ikusiko kantxa marruan, ez? Azken batean, bueno, honek gazte diz da zuza duten enbiztez, eta igule egin gauza batzuk nahiko imprevistuk, ez? Hau nahiko jugada raro izan da, ez? Tolosa hirugarrenak aste beten ezagutu ditu bi aurrelari berri. Bai. Astelenean jogatu zen aurreneko aldiz Errategi Bigarrenaren kontra, Beotibarrean, eta gaur hemen Kokaren kontra. Uste dut alde derra sentitzen arituko dela, bataren edo bestaren kontra jokatzean. Bai, duerik ez. Bueno, hau Tolosa nahiko mutila ausarta da, ez? Da, beti izaten da, bueno, Balegun Errategi kontra jokatzeko, berantzako nahiko motivazio handiz izanen. Gero, claro, nik esorten ez lan errazti zuko mina Sevilla ero, bueno, pizka eta itxeki hori dago, ez? Oin, claro, Julian dauk beste mundu bat eta beste gauza bat. Horrek, aparte jatezok, ez? Aldazabal, zortzitik Jaso, Koka. Zeziaga. Ikusten da, Zeziaga dabila komodo, baina komodo. Hor dabil lautik, bostetik, partidu dominatzen da, beran nahi da modun, ez? Jaso Tolosaek, Jaso bakarrik ez, Zazpira. Bueno, Ezker gantxoa, Jaso Kokak, atzera Tolosaek. Eur Tolosa ez da, fin eskerrai joten. Ez ditu ondo harrapatzen, ez? Ez. Pronto hau ez da ona eskerrai jasatzeko, frontisek beti jozak extraño asko eta gauza asko raro asko itxizok. Horretarako, normalin, hemen ikusten zuen Bergara Biarna eta nahiko gaizki bilizila, ez? Eruen joko zuen beti aire eta, klaro, etorri hona eta hemen beti aurreko frontisak ero eskerrera, ero eskubida, ero bete bote txarra eta pika itezula eta, bueno, orduan beti bilizan bizikate derrena uta, ez? Tolosa erasoan. Ezker gantxoa, txokotik txokora, orain Zabalera. Atzera Tolosak. Eskuin boleaz eraman Zeziagak. Eskuin boleak da harrigarria du Uberakoak. Eta haze tanto ikusten ari garen. Atzera Zeziagak, atzera edo tira. Lauter dira. Atzera jo nahi zen hori. Izugarri izan duke Zeziagan bolea hori, ez? Eskuin boleak da harrigarria dik. Bai. Nik izaget, mutil honek mano zelan zuen gogatzen gehiago. Aldazabal. Eta Kokaren tantua. 9-10, partiduko lehen berdinketa izan dezake une batetik bestera. Lehen tantuetan hartu dute abantaila Tolosa hirugarrenak eta Aldazabal bigarrenak, 6 eta huts aurreratu dira. 1 eta 6, 9 eta 1. Gero 6 tantu jarraian egin dituztenak urdinak izan dira, 7 eta 9 jarriz, 10 eta 7, eta lehen aldiz tantu bakarrera ditugu Koka eta Zeziaga. 9 eta 10, eta Kokaren sakea. Ederki gurutzatutakoa, Jaso Aldazabale. Hemen ikusten da Aldazabal nik Etxi, Zeziagak. Oraingo atzera.
Koka. Zabalean Dejada, bere burua salduz. Dejada polita du Kokak, baina asko eta asko dira bere burua salduz egiten dituenak partiduan zehar. Ez zuen asko falta pelota horrek goiko txaparako. Atzera Zezeagak. Kantxaren eskuin aldetik, jaso Aldazabalek. Kokak eskerra oso poquito deko. Koka, orain ere, ez, azkenean eskuine sartu da, naiz eta ezker horman sartu. Aldazabal. Tolosa erasoan, jaso Koka. Koka. Txapara. Ez dago oraingoz berdinketarik. 9 eta 10 jarri dira, baina azken tantua gorri. Lehen ere esan dugu, tantu politak beti egin ohi dituela. Partidu bakoitzean egin ohi ditu tantu politak Dejadaz Kokak. Baina galdu ere bai, eta baita bere burua salduz beste zenbait ere. Gaur ere halaxe gertatzen ari da. Partiduko tanturik ikuskarrienak berak eskaini dizkigu agian. Zabalean Dejadaz egin duen tantu bat gogoan dugu oraindik, eta aipagarriena noski, eta nekez ahazteko modukoa, eskuin boleaz Zormabietara egin duen ura, baina bestelakoak ere badira, Juan. Bai, bueno, hori ikusten da, zelan gazte batek zelako gozak dituen ez. Ba, dominizu totala dauke, domitzen da tantu guztize, eta klaro, tantu hori pizkate utzi biherrin, egin da presipitau, eta, bueno, hor bat ditu tantu ez. Gero, torten di bueltak, hori ikusten duzu, claro, Saki abestik eta tantu bat gehiago, eta, bueno, baina, bueno, hor danak, gauzen normala deiz, gazti da, eta gaztik hor danak egin emilu ganera. 150% efektibitatea, momentuz, Kokak daramana, 3 egin ditu eta 3 galdu. Eta orain, Inaxio Tolosak sakaz egin duen hau, 2. da, Kokak, momentuz, sakez bakarra du lortua. Tolosa 3. azpitik, jaso Kokak. Aldazabal, atzera, eskuin molea Zezeaga. Ez du ondo jarri. Estropoz egin du. Zangoa lurrean zerbait gertatu zaio, edo zapatila zoruan katiatu edo zerbait gertatu zaio, behintzat eskuin boleak adaren zain geundela. Hortxe dugu errepikapena ikus dezagun. Bai, estrapozu egin du. Duda egin jau, ero atzera jun, ero bolez hartu eta gero atzanako momentu dudi sartzi deo, zaraiten horako gauza pasenti, ez? Eta Juan Ansotegi, bai partidu txarra jokalarientzat. Tankerarik eman ezindakoa. Claro. Batzuk pixkabar rekuperatzen ari direla dirudienean, beste gartzen dute Bizpahiru tantuko abantaila. Oso partidu txarra. Oin ikusten du, diru gorri ingo dela, ez? Bueno, bestik tanto hiru itxume duzak aurrera, buelta mongo jok, eta, bueno, frontoia dut eta beti lan izan duk, ez? Dirua gorri 1008 honi, azpitik 600.000-ari, eta dirua markagailo bezala xe, gora eta bera dabil. Bai, bueno, hain bazaten da partidu tantu normal baten doien egin, ikusten da zuen Zezeak dominetan da bene aldaza bat, da, bueno, partidu guzti hola jun eskero, normalein euruk igazilikula baina, klaro, gero partidu baten barrun tetuk beste eusasko, ez? Entre Saki dizela edo utzek edo besti, bueno. Eta formaz, ikusten dugu aldaza bat pizka errekepetu inen la pizka, ez? Pelota pizka bizitze dut, da fronti zen gehi jortetzen dau. Da berantzako gehiak komeni da, no? 14.
Zezeaga. Eta gora, ezker horman txapa jodu eta frontisean ere bai. 15 eta 9, pentsa zer nolako gora beherak dituen markagailuak. 6 eta huts aurretik Tolosa eta Aldazabal, 9 eta 2 ere bai, 9 eta 10 hurbildu dira Koka eta Zezeaga, eta geroztik beste 5 tantu egin dituzte jarraian Tolosa eta Aldazabalek. Lehen esan dugu jokalarientzat partidua benetan asmatu ezindako hietakoa doala. Eta oraingoz kontua kontu 6 tantuz aurretik gorriak. Garbi dagoena da, bakoitzaren jokoak zerikusia izango du, baina pelota norena izan, alde nabarmena dagoela. Bai. Bata edo beste izan. Hau epeta bizitzu da, eta, bueno, Aldazabal asko berratzau erraza da bai honekin ez. Hori normala da. Epeta bizitzu egin dau frontezen joeran, nahi egen oberak egin jarkitzi askun bat uzen egin dago eta, bueno, beti zabiz erretza ez. Aldazabal. Eta Juan, horretan ere bete-betean asmatu duzula esango nuke, lehen esan duzu Aldazabalek partidu erdian izaten duela alako bajoalditxo bat, baina gero berriro errekuperatu egiten dela, eta horixe ikusten ari gara. Bai. Honen, guke, bueno, bakotzen karakteristikak ondo zauten dauz, eta hau da, pelotari bat, bihar bada, azten da oso fuerte, bajatzen da pizkat, ostadi goten dau, gero, segun zelako partidu luzi bada, bueno, irukitzu fase biru partidu hortan, ez? Bueno, hori normala da, batez beha zelari batzutan, hombre, gane Iñaki be guztik egin aurrera doi eta horrek fatura pasatzen dago, ez? Aurrera doa bai, 37 ditu, baina oraindik beste zenbait urtez jarraitzeko moduan dela dirudi. 18 ekainean. Ikusten da, Iñakik 102 gramo gotakin jogatzen dau asko, bilina errez. Oin, hortik horak pasauzkero, bueno, handi bilina bezala gaizki ez. Hori normala da, beran, da ez atzelari bat pixosko atzelari ez da. Lalo ikileko atzelari bat da, eta, bueno, normali atzetik pelota astunekin joatzeko, pelota fuertekin joatzeko, baki bizuz, bueno, kilo batzuk bitzetan, Zezeaga, Galarza eta onako zezenak ez. 10 eta 15, azken tantua Koka eta Zezeagarentzat izan da, Aldazabal atzetik aurrera joan da. Tolosari eskatutako pelota hori jasotzera, ez du ondo jo, ez da ondo sartu. 10 eta 15, bi oraingoz irabazle ditugun biak aldageletara joan zaizkigu. Oin arte regularrena Enesio Tolosa da. Berak nitu falta egitxien, da, bueno, ikusten da partidun sartutenik ondo daula, ez? Kokaren azken pelotaka da ikusten ari zarete errepikaturik. Eta Iñaki Tolosaren portzentaiak ere Kokarenak bezalaxe parean dira. Galdu gutxi egin ditu, 2, eta egin beste 2. Bai, hori esoleik izan dela jugada jundanin ez, tanto eki jundanin oin. Gero, tanto marrun, bueno, egoten diz, pas askotan, falta egiten duzu pelota errezak eta horretan Kokak egituz, ez? Pelota zaleak hortxe dituzue. Erne. Eta ikusten zakizuenez, ez da gaur 8ko jendetzarik Bergarako udal pelotalekuan. Atxeen aldi luze xamarra hartzen ari dira. Tolosa 3. eta Aldazabal orain honetan, bi mitartean, oraingoz galtzaile ditugun biak, Koka eta Zezeaga, atzeko
erreboteko ulkibietan eseri. Eta patxada osoz. Kokari oraindik Espainietatik herriparrak ez dio aldegin. Atera du sakea Kokak. Atxeen aldi luze xamarra izan da egia esan. Tolosa hirugarrena ezker gantxoz erasoan, jaso Kokak. Zezeaga. Jetxi. Jaso Tolosak. Eraman hori ere Tolosak. Koka. Atzera. Zabalean dejada Kokak eta tanto. Zabalean dejada polita egin du irudietan duzuen mutilonek. 11 eta 15. Orain urdinen txanda heldu dela dirudi. Aspalditxoko partez tantu bat egin dute, bi tantu egin dituzte jarraian. Eta euren pelotaz jokatzen ari dira. Berriro desente hurbiltzeko aukera izan dezakete, baina gogora dezagun, oraindik berdinketa bakar bat ere ez dugula izan partidu hasi denetik. Kokaren sakea, ia falta izan da. Sake labur asko ikusten ari gara gaur. Jaso zortzitik Aldazabalek, Zezeaga. Jaso Zezeagak, Tolosa. Erasoan amezketarra. Atzera Aldazabalek. Kokaren eskuin boleaka da, orain ere Ormabiak joz, baina bigarren goz ez du ustekabean harrapatu Tolosa. Orain amezketarra da, ezker gantxoaren bila doana, jaso Kokak. Aldazabal, pelota gaiztoa, baztertzera zioak ion. Txokoan luzez Zezeagak, jaso Tolosak. Koka, atzera. Jaso Aldazabalek. Koka, bost eta erditik oraingoan.
Zezeaga ezkerre sartu behar izan du azkenik eta kanpora. Eskuin sartzera zigoan hasieran, gero oso gurutzatua zetorkiola ikusi du. Eta nahi eta nahi ezkerrez eraman beharrekoa zela. Ez du nahi bezala jartzeko astirik izan. Eta ikus ezazue errepikabena bestela. Zabal xamarretik jodu hor pelota Aldazabalek. Esente gurutzatu azetorkion, azken momentuan jarri behar izan du ezkerrez. Eta eskuin barraz kanpo. Ikusten da, Tolosa eta Aldazabal da izela partidu, bueno, responsabilidad bestik hartu izela, funda izela besti tanto egin, da edo izuren partidu egin, ez? Buena egin, ja, bueno, partidu aztera. Osa, larri komplika barik partidu, ez? Eta oraingoz ez duaki bat ere gaizki. Tolosa atzera oso ondo gurutzatuz, jaso Zezeagak. Barruen. Atzera Aldazabalek ere. Hora, eskuinka da, Zortzitik, 6 jarri du pelota. Eta bat ere esageratu ez dena gainera. Zezeaga. Atzera Aldazabalek, beti ere Zezeagaren ezkerraren bila, askotan topatzen du gainera. Jaso Kokak. Atzera Zezeagak, az eskuinka da. Jaso Aldazabale. Koka, jokoan sartuko da boskarren kuadrotik. Zabalera Zezeagak, intentzio guztiz gainera. Ez da inola ere ies egindako izan. Eutsi Aldazabal. Atzera Tolosak. Oso ondo Aldazabal, pelota gaiztoa Zezeagarentzat, jaso barruan da bai. Tolosa erasoan. Jaso Kokak. Horre ere bazuen zerbaitetarako intentzioa. Eta Tolosaren tanto oso polita, Zabalera. Intentzioz jotako pelota izan da hau ere. Eta Kokak usainik ere hartu ezin. 17 eta 11, pixkanaka, 22 bidean dira. Gorriz jokatzen ari diren biak, 6 tanturen aldea, partidu hasieran 6 eta huts aurreratu dira. Eta geroztik, zenbait gorabehera izan diren arren, alde horri eusten ari dira. 17 eta 11, eta hortxe duzue, errepikapenean ere garbi asko ikusi da, intentzioa horixe zela, Tolosa 3. intentzioa, postura garbia izan da, oso tanto polita. Tolosaren sakea. Oso eroso ari dira jokatzen gorriak, oso komodo, eta urdinek, naiz eta tantoak gehienetan dominatu, naiz eta Zezeagak gehiago aritu pelota atzeratzen eta tanto egiteko ere problema handiagoak dituztela ari dira erakusten. Bai, normalin askoz behi komodo egitzateke Zezeaga aurrari errematador batekin, ez? Ez que, bueno,
Ezu aire sartzen bazara, nahite pelota asko itxi, kale indea. Ba, bueno, kontrala asko ere egiten duzuz, ez? Ikusten dara da, honek Tolosa eta oso horrez da bizela, bueno, ikusten dabe toka aire zela jartzen, da, bueno. Zesega, ba, azken bat, ikusten da balperri da bila jota joien, ez? Aldazabal. Zarretan esaten da, Eugi eta Zesegak ez da belaiten pareja ona, ez? Ba, normala da, normalin zarretan egiten diz, alkarri ez zorru egiten diz, ez? Bape, batabe, beran karakteristika diz, Zesega nadiz jotea eta normala da, azelari da. Eta Euginak bardin, ez? Jota. Da, orduan, karo, horretzen da, ba, bueno, Zesegak nahi edo izaten du jogatu, ba, aurrai bat, rematadori bat da, ba, partidua aina bukatzen dalako. Egin eta galdu berak egingo duena. Bai, baina, bueno, normalin partiduri zera emonez, antza emonez. Atzera Zezeagak. Eta Aldazabalek ezin, laburtxe margeratu zaio pelota. Eta esan Makal hor Iñaki. Jasotzeko adina hasti izango zuela uste genuen, baina berandu xamarreldu da eta txapapean hilda pelota hori. 12 eta 17. Euren pelotaren bila Zezeaga. Eta ea beste tantu hilararen bat egiten duten urdinek, bestela orentxe erreakzionatu ezik oso zail izango lukete partidu honi buelta ematea. Bueno, ondiko partidu korrezeri bostanto faltezak ez. Da, bueno, gerra da, intervalo horretan, ba, desasko horretan dezak ez. Eskuin bolea Zutz, Kokak, atzera Tolosak. Hori ikusgarria. Eskuin boleak da harrigarria du Zezeagak. Han ez da aprobetxalia Montolosak. Aukera aukidau. Danin aukidau aukera. Zezeagaren boleak adetan gainera, pelota ez da inoiz ere bombeatua joaten. Ez. Zuzen joaten da. Sexta puntako eskuinkada bat bezala joaten da hori. Harrigarria da, mutil honek eskuin boleaz para olarte dio, baina beti gora. Dirua mila lareuni. Berreun milari. Gora. Zezeagak gora, garbi ikusi izan da. Ezker Orman gora joan dela Zezeagaren pelota hori. Eta ez dator urdinen erreakziorik 6 tantuz aurretik orain ere. Tolosa 3. eta Aldazabal 2. Asko ari da arriskatzen Zezeaga, eta behin eta berriro esaten duguna, arriskatzen duenak, galdu ere, inork baino horrezago egiten du. Bai, alderantziz, Tolosa eta Aldazabal doiez partidu komplikazio barik hartzen da, bueno. Ikusten da, Tolosak ez da arrizketan. Ba, bueno, arrizketan dau gitxinaro minimu, ez? Eskerrak inor, txogote, pelota izaratzen dau, oso ondo. Koka. Atzera Zezeagak. Hor zartu dira, oso gure dira. Jaso Tolosak. Ondo. Ezker gantxoa
sartu nahi zuen hor Kokak. Ez du berez aldrebes ere sartu, txokoan harrapatua zuen Tolosa hirugarrena eta gurutzatzen asmatu balu, Bai. baina ez du asmatu. Han sartu beharrak edo, baina bazten bueno, ez da sartu, postura txarren sartu eta kale inau ez. Oraindik aidez jokatu behar duenean batipat, segurtasunik eza oso nabaria da. Bai. Hori normala da, ganera, oin dala urte eta hasi da urte jogatzen da, bueno, 19 eta 12. Alde haundi xamarra. Baina alde haundiagorik ere izan da orain arte. 8 tanturen aldea izan da partiduko alderik haundiena. 9 eta pat aurreratu direnean hain zuzen ere. Hortxe dituzue. Lau protagonistetatik 3 elkarrekin solasean eta arnas hartzen. Aldazabalda berriz aldageletara sartu dena. Utilena harri zeo, que se juten doke aldageleta eta hornilun esku berotzen juten da. Daia partidu gatzen da. Horniloan eskuak berotu. Bai. Honek problema dago zirkulazio falta eta partidu nola luzatzen doi momentuen jutizagok esku gotzitzen jutizagok. Eta orduan afumizten dago berotzen, da egiten da berotu. Bai, gauze harri-harri dut bai. Harri-harria da bai, eskuak bestela partidua bukatzen ari dela. Bai. Berotuta ez, sutan edukitzeko motiboak badira, baina, nonbait, zirkulazio arazoek horretara behartzen dute. Oso kuriosoa benetan, ezkenekien horrelakorik. 19 eta 12. Tolosaren sakea. Indarrez Tolosa hirugarrena. Indarrez jokatzen duen mutila da Txapapera. Ezkerrez gurutzatu egina izan du pelota hori ere eta Txapapera joan zaio. 13 eta 19. Amairu eta 19. Eta hau izan daiteke azken aukera, erreakzionatzeko azken aukera, esan nahi dugu noski, Koka eta Zezeagarentzat. Jaso Aldazabalek, atzera Zezeagak. Tolosa. Eta tanto. 20 eta 13, nekez izan dezake bueltarik partidu honek. Honezkero, ia erabakitzat jo beharrean gaudela esango nuke. 2 tantu besterik ez zaizkie falta. Tolosa eta Aldazabali, eta oso seguru jokatzen ari dira gainera. Euren partidua egiten ari dira hasieratik, badakite zer egin behar duten, segi pelotan gehiegi arriskatu gabe, beti ere Zezeagaren ezkerraren bila, eta oso ondo egiten ari dira. 20 eta 13. Aldazabalentzat pelota gaiztoa, jaso Koka. Zezeaga.
Tolosa. Txapa gainean txikitzera joan da, Jaso Kokak. Jetxi Zezeagak, Jaso Tolosa. Aukera Tolosarentzat. Jaso Kokak. Eta ez du aprobetxatu Tolosa hirugarrenak. Hain aukerakoa izan duen pelota hori. Bizpairu aukera izan ditu tanto erabakitzeko. Eta azkenengo hauxe agian garbiena. Garbi ikusi da frontizen zelako estraño inaben, ez? Egia da, beti ere oso erne ibili beharra dagoela hemen. Bai. Haide sartzerakoan bakarrik ez, bote sartu behar baldin bada ere, ozta heltzen diren pelota horiekin. Beti ibili behar izaten da kontuz eta Bergarako pelotalekuan inun baino gehiago. Hemen, ikusi da, garbi ikusi da, eskerraren jabene bat, movimentu bat, eta bueno. Alaxe da bai, eta Atzaren gaurduan ez edik. Tolosak bazekien pelota hori utzi ezkero batet erdian geratuko zela hilik, eta Aldazabalek nekez jaso ahal izango zuela. Horrexegatik gaizki zetorkion arren, sartze erabaki du eta gaizki sartu da. 15-20. Oso tanto polita izan da Kokarena. Eta lehen ere esan dugu, utsegin eta alperri galdu dejada asko egiten ditu, baina tanto Totoreak egin ere baitarteka. Lehen elkarrizketatu dugunean partidu hasi aurretik ikusi duzu, Juan Ansotegi txuriz jantzita dagoela, trapuak eta dena jarrita dituela, eta noski zerbait esan nahi du horrek. Bigarren partiduan bera da protagonistako bat. Juan Ansotegi besterik ez dizu eskatuko, partidua bukatzear da eta lasai joan zaitezke zeure lanera ondo berotu, alik eta ondoen jokatu, eskerrik asko gurekin izateagatik, eta animo, pentsatzen du ja manomanistako lehen partidua galdu izanaren sustoa eta disgustoa pasako zitzaizula gehien bat. Bai, hori... Gura aztuta dago. Bai. Tira, gurekin batera, geratzen diren partiduak ikuste besterik ez zaizu geratzen zuri ere. Eskerrik asko, eta beste bat arte. Eskerrik asko zuri. Zoragarria berriro ere, Kokak egin duena, berriro ere zabalean sartu dio Tolosari, eta urdinen 16 da, 16 eta 20. Altzako aurrelaria, partidu guztian zehar nahiko bare, lasa ikusi dugu, eta orantxe ari da pizten, behar bada partiduak galduta ikusi duenean, askoz ere lasaiago edo, puntua da orantxari dela ondoen jokatzen. Atzera Tolosak eta tanto. 21 eta 16. Azken tantoa besterik etzaie falta. Tolosa eta Aldazabal bigarrenari gaurko partidu hau irabazteko, eta pelotalekuan bertan eta ETV kantxako telefonoen bidez urdinen aldea apostu egin dutenek ez dut uste buelta hundirik ezean asmatuko dutenik. Ezker gantxoa Tolosak, atzera Kokak, ondo atzeratu da Aldazabal, Jaso. Ezker Orman gauza arraro bat egin du pelotak, eta tanto. Kokak oso ondo moztu du, Tolosak Jaso ezin. Gainera, atzaparra mindu zaio amezketarrari. Hortxe duzu eminez, pelotak aiztoa zen Kokak moztutako hori. Bigarren botea egingo ez egingo zegoela sartu du ezkerra amezketako aurrelariak, eta atzaparrak urratu ditu nonbait. Hortxe duzu errepikapena, lehen botea Ezker Ormajo. Bai. Atzaparretan nin hartu izango du Tolosak. Garbia da bere erreakzioa ere. Jarraitzeko moduan da dena den.
batean dira Tolosa eta Aldazabal, baina 22. faltan, 17 eta 21. Jaso Aldazabalek, sobra hundirik gabe, atzera Kokak. Atzera Zezeagak. Zezeaga. Jaso Tolosak, Koka. Zezeaga berriro, atzera orain. Koka. Botez, ia beti bezala. Jaso Tolosak. Zezeagak ezkerrez gozatu ez, atzera Aldazabalek. Oso ondo Iñaki, eskuinez atzera. Tolosa, lauterditik erasoan. Jaso Kokak. Motz geratu zaio pelota hori Zezeagari. Tolosa. Baztertzera zioakion. Koka. Jaso Tolosak. Kokaren beste aukera bat, Zabalera. Erne zegoen Tolosa. Jaso Aldazabalek oso ondo. Koka. Ormabiak efektu eta guzi, eta tanto! Efektoz egin duen Ormabiko hori jasotzera joan da tximista bezalaxe. Tolosa 3. eta gure kamaretako batekin txoke egin du gainera. Ez dala ere zer gertatu. Ez Tolosari, ez kameramanari eta ez kamarari, inori ez zaio ezer gertatu, beraz denak ere partidu bukaerara arte arazorik gabe jarraitzeko moduan izango gara. Hortxe duzue Tolosa eta kamara horrekin ez, kamara horren ezkerretan zegoenarekin egin du txoke. 19 eta 21. Azken unera arte emozioa izango dugula dirudi. Sakez egin baitu, azken sakea, azken tantua Kokak. 19 eta 21 eta Fermin, Kokak sakez egin dituenak. Ez dakit bi edo hiru diren. Ez da erantzuteko moduan oraingoz Fermin, baina oso gerezpa naiz. Bigarrena izan dau. Koka ez da aide sartu orain ere, atzera Zezeagak. Artekariak piztu dira berriro ere, esnatu dira.
Atzera Kokak. Jaso Aldazabalek. Atzera Zezeaga. Zabalera Kokak, jaso Tolosak. Igarri egiten dio orain Tolosak, lehen ere esan dugu. Kokaren aurka jokatzen duen lehen partidua dela hau. Baina azken tantuetan dena garrapatzen dizkio Donostiarrari. Zabalera tarteka jotzeko joera ondixamarra du. Baina azken tantuetan dena garrapatu dizkio. Jaso ez duena, orain txokoan moztu duen hori. 20-21. 20-21. Eta Euskalo zer gertatu du erduen hemen. Arratsaldeko 6 izateko 3 minutu besterik ez dira falta. Hasieran zirudiena baino gehiago luzatu da partidua azkenean. Eta oraindik ere ez dakigu zenbat iraun dezakeen eta ez dakit elkarrizketak egiteko modurik ere izango dugun. Oraintxe bertan esan didatenez, ez dago elkarrizketak egiteko denborarik, beraz partidua bukatu, irabazlearen berri ere ez dakit noiz eman beharko dugun, aginduen zai geratzen gara beraz. Zezeaga. Irabazlearen berriak datozkigun bitartean 2 edo 3 minutu beharko ditugu eta nik uste elkarrizketaren bat egiten saiatzea izango genukela tarte horretan onena. Dena den partidua ez da oraindik bukatu. Atzera Zezeagak. Aldazabal pelota gaiztoa, jaso Koka. Atzera Zezeagak, eskuinkada bikaina, Aldazabalek, jaso 8 erditik, oso ondo. Tira, azkenean emozioa badugu. Jaso Aldazabalek hori ere, Koka. Txokoan mozte erabaki du oso ondo, atzera Zezeagak. Koka. Aurrera doa Aldazabal, ondo. Jaso hori ere. Zezeaga. Bederatzitik jaso du Aldazabalek. Koka. Zezeaga. Erasoan Ignacio Tolosa. Dirua berriz, orantxe bitanto, azpitik 200.000 egiten aritu dira paperetak, eta orain 1.700 ari dira, 500.000. Tolosa erasoan, jaso Kokak. Tolosaren ezkergantxoa txokoan. Koka engainatu du, baina bertan zegoen Zezeaga. Eutsi Aldazabalek. Eibartarraren lana benetan aipagarria.
Tolosa berea da aukera, jaso Zezeaga. Eta benetan eztabaidagarria azken tantu hau. Penagarria izan da azken tantu honen bukaera. Ez da txisturik, ez da protestarik, eta buelta emateko moduko ere denik ez dut uste, baina oso garbia izan da Zezeagak Mikel edo Iñaki Aldazabali ez dior nahi bezala pasatzen utzi. Egia esan, Zezeagak berak ere ez zuen alde egiteko modu handirik, egon behar zuen tokian zegoen, baina Aldazabal berak ere inolako kulpari gabe aurrean izan du. Jose Mari Zezeaga, hortxe duzue, Inaxio Tolosaren ezker gantxoa zaintzera joan da aurrera Zezeaga. Ez du alde egiteko modurik ere izan, eta azkenean zer gertatuko, eta 20 bana, badakizue, pelotan ez dela berdinketarik, eta esku pelotan luzapenik ere ez. Palaz, 44 egin ezkero, handik aurrera, bi tanturen aldea ateratzera izaten da, baina eskuz ez da horrelakorik asmatu oraindik. Ez asmatzea hobe gainera, neuri ez dit bat ere grazirik egiten sistema horrek. 20 banakoa baino politagorik baldaba ezer. Eta esan bezala azken tantu honetxe erabaki beharko du gaurko partidua. Eskua jaso ditu Aldazabalek, Tolosa hirugarrenak ere bai. Eta pelotariak lasai daude, nekearengatik baino gehiago, jakina. Batetik Aldazabal aldageletara joan delako, eta bestetik esan beharrik ere ez dago. Artekariei utzi egin behar zaie lan egiten. Eta badute lana artekariek. Enpresak honetatik ere jaten du eta. Artekariek Xabier badute lana, partidu guztian zehar izan dute lana, orain askoz ere gehiago, sakea altzako aurrelariak du, Juantxo Kokak, eta dirua ere, kasu hauetan gertatzen den bezala, 1000 urdin eta orantxe, nire aldamenean artekari bat 1000 gorri kantatzen ari da, beraz, aukera guztia gasatzeko modukoa. Eta jendea estu eta larri, Kokaren sakea. Jaso Aldazabalek. Ezker gantxoa Kokak, orantxe, 20 banan ausartu da, orain arte ez eta jaso Aldazabalek. Zezeaga. Zezeagarentzat aukerakoa, jeiste erabaki du, jaso Aldazabalek. Atzera Zezeagak ezker horma indar gehiagizko du eta hortxe galdu du indar desente. Pelota gaiztoa Zezeagarentzat, Tolosak izango du aukera. Erasoan Tolosa, jaso Kokak. Txapa gainean mozten duenean, gehienetan gutxiegi gurutzatu hori du Tolosa hirugarrenak. Indarrez jokatzen duenez, hala ere pelota gaiztoak izaten dira, baina gehiago gurutzatuko balu. Atzera Zezeagak. Jaso Aldazabalek, Koka. Jaso Tolosak, Zezeaga, nahi duen egiteko aukera. Bederatzia pasatxotik, jaso Aldazabalek. Kokak, Zezeagari utzi, honek ezkerrez atzera. Koka,
Ez zuen asko faltakorako, berak pelota jorduko ai egin du. Garbi entzun dugu gainera. Jaso Iñaki Aldazabalek, Koka. Zezeaga. Tolosa. Zezeaga, Jaso. Tolosa. Erasoan. Aldazabal. Atzera Ibartarrak. Atzera Zezeagak. Jaso Aldazabalek, ozta. Traba egin dior. Juantxu Kokari. Tolosak bukaeran hasia benetan, atzera Zezeagak. Bederatzitik Jaso Aldazabale. Koka. Aldazabal. Azken tantua ikusten ari garen. Luzea borrokatua eta emozioz betea jakina 20 bana. Ondo Aldazabal. Jaso Zezeagak, Tolosa. Ederki mozu, Jaso Koka. Aldazabal. Jaso Kokak, atzera Tolosa. Jaso Zezeagak, Tolosa. Jaso Kokak, Aldazabal. Ies egin dio pelotak Aldazabali, Jaso, eta tanto! Jaso egin du Kokak, baina goiko koltsoira joan zaio. Azkenean, 20 banako honetan, zer gertatuko, eta Aldazabali ies egindako pelota bat izan da, ozta txapapera joan dena, eta garaipena Tolosa 3. eta Aldazabal 2.arentzat. Eta gainera, barkaidazue, baina ausartuko nintzateke esaten merezitako garaipena izan dela, eta inork merezi izan badu agian beraiek izan dira gaur garaipena merezi zutenak. Partiduaren lehen tantotik aurretik izan ditugu, berdinketa bakarra 20 banakoa izan da, eta nik uste gaur inork merezi izatekotan Tolosa 3. eta Aldazabal 2. merezi izan dutela garaipena. 22 eta 21, Fermin Aramendi lankidea. Laizter izango dugu elkarrizketanen bat egiteko moduan. Eta laburra izan beharko du Fermin. Bai, hementxe da, jadanik, Inazio Tolosa. Aurrera. Inazio, kostazazu ederki 22 hori harrapatzea. Bai, izin bugatu. Tanto egizien nien, beha dominazizion azken aldea eta izin bugatu. Azkenen suertez. Bueno, nik uste dut gertatu dela, hasieran beraiek izan duten problema da, tanto ezin egin, nahiz eta Zezeaga gehiago peloteatzen aritu edo indartxoago, beraiek ezin zuten tanto egin, eta zuek gauza antzekoa gertatu zaizen, nahiz eta orain Zezeaga aritu dominatzen eta zuek joko harrapatu ezinik. Bai, aurren, bueno, gutxixo dominatzen zuen Zezeagak, eta gualde eroidi tantok, batzu saketik da beste atzu berriz Kokak galdutxulako, eta gazkena berriz behak bat dominatzen eta pelota seko honekin gu berriz ezin gendu muitu eta ezin bugatu. Inazio, aste honetan, aste baten buruan, bi aurrelari ezagutu dituzu, Retegi 2. eta Koka. Eta pentsatzen dut oso pozik izango zarela, behin eta berriz deskatzen ari zinen hori lortu duzulako, estelarretan sartzea. Bai, partida asko ibazte da naiz, joko hondik inaulu ustenik, gaur ez deten demostratu, baina nik merezin ula uste eta hain guztuan nahu. Juantxan Sotegik esan digu gauza bat, eta uste dut zeure gustatuko zaizula entzutea. Retegi 2. ondoren, aurrelaririk onena zu omentzara. Bueno, hoi eskartze joto izatea ez, zeratik
nik ez dakit hoi beste esan behar dut, eta ni bagarra dakik joko hondi eta parti bat bentsat Tolosako frontean guztu biltzen ez. Hemen hain guztua ez, zenatik frontiz irreultza amarra da, eta nire ezkerrantxo ez dit hemen ondo sazten, gaur ez bagarri asomatu eta ez naiz ondo biltzen baina, nik uste dut ondo nabil da baina, ezken alde honetan. Inaxio eta bukatzeko, zuri baino gehiagoa nahiari dagokion gaia Arratsaren kontra jogatuko du, datorren ostiral gauean, pentsatzen dut entrenamenduetan eta gertutik jarretzen arituko zarela Joxan, ez? Bai, lehengo ostaunen edo ostein bilizan, entrenamendu oso nahi zuen, ondo ikusi nik beha, eta nik uste lan asko mango diola, Lanak eman, eta partidu irabazteko posibilitaterik anaiari ikusten duzu? Bai, posibilitatea ikusten dut. Nik uste lehengon hemen sakatu zuen bezala sakatzen bau, mina hundi ingo diola eta posibilitateak ikustezko nik irabazteko. Eskerrik asko, Inaxio. Zuedi, eskerrik asko. Jose Mari Zezeaga hemen da, Xabier, denboraz eta galdera pare bat egiteko. Labur, galdera bat edo bi. Jose Mari Zezeaga, 21. kartoiraino inguratu eta gero ezin irabazi. Bueno, bai, Aldatzalek usu bat indut eta txapagainera urten da, eta behen alde jauzi da, baina ni usten dut, partidu aurretik mogidu bia inola eta irabazi. Mutikoak oso partidu hona indu, eta ni oso bajo fizikamente ibili naiz, porque oso nekatuta nahon da palitzak hartu ezke dio, gaur ezin dut pelotien mogidu nahi duten bezala. Erke, Jose Mari, Inaxio Tolosari galde egin diodan bezala, Inaxio Tolosari anaiaren gandik galdetu diot, manumanista dela eta Julian Arrategirekin entrenamentuetan ari zara, zer moduzko entrenamentuak, zer moduz eratxungo aurrelaria, zer moduz ari da? Gaur ni baju ibiltzia, hango falta pixka dizengo zen, porque oso paliza onditxe hartu dinuan, oso gogorri guztien dut, nitako junzan urtian aldian oso ondo dabil, da nik guztien dut finalian ikusiko dula, eta akaso susto bat emoteko moduan ibiliko dela Julian. Da aurretik Joxan behar ikusi dinuan, da oso ondo jarri eta nik usten dut partido gogorra ingo abela Arretxen kontra. Badukaz posibilide batzuk partido aurre eta datzeko. Entrenamentoak ikusteko aukerarik ez du bizan, baina entzun bai, egin dugu Jose Mari Zezeaga bera ere entrenamentuetan Arrategirekin egiten ari den entrenamentoetan ikaragarri ari dela, ez? Alustizaren kontra ikusi zen Jose Mari Zezeaga ark ez duela honekin zer ikusirik. Ez, oso guztu da ibiltzen naiz bedagin kontra, eta egi esan gaina ilusioekin hartitut bedan ajutia, eta ajuten naiz partidu baten bezala dana emoten dut, eta bere entrenatzea baino ia neu entrenatzea gehiago juten naiz, da pixka bat ikesten duen beda onduan. Jose Mari, aurrez ordea beste kanporaketa bat dago, Arretxe Tolosa, zein aldeko aposta egingo zenuke? Arretxe ez dut aspaldian ikusi, baina nik usten dut Joxan jarri dela mano-mano dako, eta jentia favorito Arretxe moten du, baina Tolosape badu posibilidade batzuk, eta nik usten dut partidua bastante gogorra izango dela, eta berre Tolosak mote dutzen alegria pixka bat gudi. Eskerrik asko, Jose Mari. Eskerrik asko zebei. Besterik gabe, Xabier, aurrera. Eskerrik asko, Fermin Aramendi. Hortxe zegoen Letamendia zaharra ere, Josean Tolosaren botileroa ere, eta berarekin pare bat, solosalditxo labur bat egitea ere interesgarri izango zen, baina ez daukagu beste zertarako denborarik, moztu beharra daukagu. Baina hori bai, ETB kantxako lehiaketaren irabazlearen berri eman beharra daukagu ezer baino lehen. Aste honetako saria Gernikara doakigu. Gernikatik deitu digu, arratsaldeko laurak eta 38 minututan, 2 minutu gutxian beraz, Juan Pedro Idoiagak eman duen emaitza horixe izan da, 22 eta 21, Gorrien alde, Tolosa 3. eta Aldazabal 2. alde, beraz, Juan Pedro, zorionak, bete-betean asmatu duzu, goiz xamar deituta gainera, beraz, zurea da sari hori, gainera, ia beti bezala, 150.000 bezetakoa da, aste honetako ETB kantxako sarika. Besterik ez, eskerrik asko zuen arretagatik pelotazaleok, datorren astean erremontea izango duzue. Nafarroa Gipuzkoa, edo Gipuzkoa Nafarroa, lehiaketaren finala eskainiko dizuegu zuzenean. Gusto baduzue, ordura arte, arratsaldeon.